Historia zen euskera de euskera biok. Egun bat, Leirerekin. Kaixo, nire izena Leire da. Normalean, goizeko 7:00 esnatzen naiz. Alarmak jotzen du eta itzali egiten dut. Batzuetan, lo gehiago egin nahi izaten dut, baina jaiki behar dut. Bainugelara joaten naiz eta aurpegia ur hotzarekin garbitzen dut, esnatzen laguntzen nauelako. Ondoren, sukaldera joaten naiz eta gosaria prestatzen dut. Normalean kafe bat eta 2 tostada hartzen ditut. Batzuetan zerealak eta fruta. Gozatzen dudan bitartean, mugikorra begiratzen dut. Mezuak irakurtzea edo eguraldia ikustea gustatzen zait. Amaitzen dudanean, dena jasotzen dut eta hortzak garbitzen ditut. Ondoren, logelara itzultzen naiz eta arropa janzten dut. Normalean, prakak eta kamiseta janzten ditut. Hotza egiten badu, jertse bat ere jartzen dut. Azkenik, zapatak janzten ditut eta etxetik irteten naiz. Etxetik irten eta gero, autobus geltokira oinez joaten naiz. Geltokia nire etxetik gertu dago, 5 minutura oinez. Autobus bidaiak 21 minutu irauten du. Autobusa batzuetan beteta egoten da, baina normalean eserlekua aurkitzen dut. Leiho ondoan esertzen naiz eta hiriko kaleak begiratzen ditut. Lanera iristen naizenean, igogailua hartzen dut 3. solairura igotzeko. Han dago nire bulegoa. Goizeko 8:30 hasten naiz lanean. Idazmahaian esertzen naiz eta ordenagailua pizten dut. Lehenik, mezu elektronikoak begiratzen ditut. Eta gero, eguneko ordutegia. Lan handia daukat, baina atsegin dut. Txostenak idazten ditut, mezuak bidaltzen ditut, eta bezeroekin hitz egiten dut. Lankideekin bilera laburrak ere izaten ditut. Ordu batean, gertu dagoen jatetxe batera joaten naiz lankideekin. Eguraldiaz, filmez edo asteburuko planez hitz egiten dugu. Momentu ona da erlaxatzeko eta pixka bat barre egiteko. Bazkaldu ondoren, hobeto eta kontzentratuago sentitzen naiz. Nire bulegora joaten naiz berriro eta lanean jarraitzen dut. Normalean arratsaldeko 6:00 bukatzen dut lana. Ordenagailua itzatzen dut eta lankideak agurtzen ditut. Nekatuta nago, baina pozik nago lana amaitu dudalako. Igogailuz jaisten naiz eta eraikinetik irteten naiz. Kanpoan, hiria lasaiago dago. Autobus geltokira joaten naiz eta pixka bat itxaroten dut. Etxerako bidaiak beste 20 minutu irauten du. Bidean, batzuetan musika entzuten dut eta beste batzuetan begiak ixten ditut. Etxera iristen naizenean, zapatak kentzen ditut eta arropa erosoa janzten dut. Etxean dagoenean lasaiago sentitzen naiz. Egongelara joaten naiz eta sofan esertzen naiz. Atseden pixka bat hartzen dut, 10 edo 15 minutu agian.
Hankak luzatzen ditut, sakon arnasten dut eta lasaitasuna gozatzen dut. Batzuetan, telebista pizten dut eta telebista saio labur bat ikusten dut. Beste batzuetan, liburu baten orrialde batzuk irakurtzen ditut. 8:00 aldera, sukaldera joaten naiz eta afaria prestatzen hasten naiz. Normalean, zerbait erraza prestatzen dut. Arroza eta barazkiak edo entsalada bat adibidez. Sukaldatzen dudan bitartean, musika lasaia jartzea gustatzen zait. Afaria prest dagoenean, mahaian esertzen naiz eta poliki jaten dut. Ez dut mugikorra begiratzen. Janariaz eta momentuaz gozatzen saiatzen naiz. Amaitzean, platerak garbitzen ditut eta sukaldea txukuntzen dut. Afaldu ondoren, batzuetan film bat ikusten dut. Beste batzuetan, nire egunerokoan idazten dut edo musika entzuten dut. Nire arratsaldeak apalak eta lasaiak dira. Egun luze baten ondoren, nire unea da atseden hartzeko, pentsatzeko eta gauza txikiez gozatzeko. Gaueko 10 inguruan, ohera joateko prestatzen hasten naiz. Lehenik, bainugelara joaten naiz eta hortzak garbitzen ditut. Horren ondoren, logelara itzultzen naiz eta pijama janzten dut. Nire pijama oso goxoa da. Ondoren, argiak itzaltzen ditut eta ohe ondoan dagoen lanpara txiki bat pizten dut. Errezelak ixten ditut eta leihoa pixka bat irekitzen dut. Airea freskoa bada. Nire logela oso isil eta lasai geratzen da. Une hau asko atsegin dut. Ohean esertzen naiz eta liburu bat hartzen dut. Lo hartu baino lehen, orrialde batzuk irakurtzea gustatzen zait. Irakurri eta gero, liburua gaueko mahaitxoan uzten dut. Ohean esertzen naiz eta neure buruari galdetzen diot. Zer egin dezaket bihar hobeto? 10:30 inguruan argia itzaltzen dut. Ohean etzaten naiz eta tapakiarekin estaltzen naiz. Begiak ixten ditut eta sakon arnasten dut. Irribarre egiten dut eta neure buruari esaten diot. Gabon, Leire. Eta gero, lo hartzen dut.